Kaixo Gorka naiz eta gaur rap base bat nola egiten den erakutsiko dizuet. Ordenagailu bat erabili soilik. Base hau egiteko lau instrumentu edo pista erabiliko ditugu. Batetik, bonboa eta kasa, txarlesa, arizko instrumentu batzuk, eta basua. Bonbo eta kasarekin hasiko gara. Horretarako bloke berri bat egingo dugu, eta hemen sagua erabiliz, nahi ditugun soinuak margostuko ditugu. Behin patroia marrastu dugula, horrela entzungo da. Eta hau behin eta berriro errepikatuko da. Orain txarlesa egiteari ekingo diogu. Horretarako bloke berri bat sortuko dugu, eta abi teklan dagoen soinu erabiliko dugu. Bat margostuko dugu, autolestu errazago izateko, eta txarlesari dagokion patroia egingo dugu. Horrela entzungo da dena batera orduan. Eta ja, bateriak egingo duen patroia eginda daukagu. Arizko entzanda da. Berriro ere pista aktibatu, bloke berri bat sortu eta dagokien patroia margostuko dugu. Behin nahi dugun patroia izan da, horrela entzungo da guztia batera. Eta azkenik amaitzeko basua egingo dugu. Behin patroia eginda, horrela entzungo da dena batera. Orain, lau bloke hauek ditugula, estruktura bat egitea baino zaigu falta. Adibidez, hemen egin dugun moduan. Eta behin hau izan da, rapeatzea baino ez dugu egin behar. Goazen aurrera, ametsen jabe, zoro, zuhur, tinko, suabe, egundoko dantza arrabe baten modura, terrintzi hau ere azuberdiren kontura.